Hilabete untan, Euskal Herriko herri ederrenera joaniz oian indarten ikustera esperientzia berri baten bizitzeko. Berarekin, dantza garaikidearen mundu paraleloan sartzea saiatu niz. Saiatu, baina lortu. Atxaldeon oian! Atxaldeon txomin! Nola gira? Ongi hemen, pausatiak, euraldi goxounekin. Bo, errazu oian, ez dugu berdin aro berena atxaldeontan aktivitate baten egiteko, baina badugu xantza aktivitate hau barnean eginen dugu. Bai, biztan da. Hori da, lehen aldikoz beti kirolak eta kirolak egin ditugu, baina behaldiuntan nahasiko dugu arte batekin, dantza eginen baitugu elgarrekin. Hori bera. Hala, zu dantzari azira, oian, gaur egun. Eta ez dakit, nahizu dantza aipatu haintzin, piskat zure bidea aipatu, nola arribatu ziren hortarat? Hasi niz hemen Baigorin, 6 urterekin ahola dantza taldean. Ikasi zara hemen Basen Afajoko repertorioa eta fakultatera sartzean Baionan. Ukandut parada deskubritzeko eta ezagutzeko jende hainitz Euskal Dantzan ari zena, Euskal Dantzaren teknizitate eta sormen batean murgildua zena. Hori eta gero 2015ean pasadut Elirale dantza konpainiaren deialdi irekia eta hor laugarren urtea dut Elirale konpainian dantzari permanente gisa eta konpainiako langile gisa. Entxeatzen iz segitzen Bilaka konpainiarekin, Bilaka kolektiboarekin Euskal dantzaren lanketa bat. Baina horren ondoan, deskubritzen ari naizan beste mundu handia da dantza garaikidearena. Gaur egun, ertan dantzari profesionala zirela, zure lanbidea da dantza, dantzaz bakarrik, eta ez dakit esplikatzen laukuzu pixkat zer den zure eguneroko bizia edo dantzari profesional baten eguneroko bizi bat? Bai, beraz bada dantzari ikasketa, nun alde batetik oinarrian behar duzun zure gorputza zaindu eta fisikoki landu. Justuki koreografiek galde egiten dutena egin ahal izaiteko. Eta bestalde hemen eta beste tokian hitzetan osatzen da alde profesional hori edo kurtsoak emanez. Bikain, behin nahi duke ikusi ala ere zer den oian indar dantzan. Gaina eta egira pixkat erdi bustitzen hor dion sartuko gira barnera, aldatuko niz, ez dakit nola bestitu behar den dantza garaikidearen dantzatzeko, baina jakin ezazu erritmoa odolan dutala. Ez dut dudan. Arrituko zitut. Egoazen hemen dik. Sarbanki, egoazen. Bo, errazu oian, pres gira? Bai. Zeni hasteko, zu irringarria da berkoloroak eman ditugu. Bai, ez da koderik alta. Egira ikusgarri bat prestatzen, hori da, untsa ulertu badut. Bai, 2019ko udan atera behar lukeena. Hemen hasiko gira lehenik senditzen vertikaltasun bat. Entxeatuko gira ez hausten. Orduan, hausten baitugu hemen gorputzaren konexioa behar dugu senditu, handiak giren behar denboran, erortzen dela hemen gure bizkarretik energia bat. Hemen erortzeko gure bi iski horiekin lujera, bai? Beraz hemen, ez bat, bi, hiru, lau, bost, sei eta behiz goiti. Bikain, goazen behiti, ginen gira hemen eskuekin ibiltzerat. Hemen eginen dugu gora begira eta konkurtu. Eskuin belauna aintzinera. Eta hemen, gibeleko zango albezain luze. Olako posturetan pentsa, goiti, zangoa gibelera, belauna behar gira izan beti espazio guziaren kontziente. Bai? Bai. Hori egiten dauzu, baina nire erronka handiena da. Orain askatzeko, inen ditugu jauzi batzuk paraleloan. Bai, justu egiteko bat, bi, eta hemen, ongi, bai? Beraz hemen, dantzan beti importantea, zangoa pausatzen da erietatik, altxa, puxa. Bat, bi, hiru, puxa eriekin, bat, bi, hiru, dantzari klasiko baten zango puntia bezala. Beraz orain, ariketa tipi bat. Pentsatuko dugu eripuntietan badugula margo bat. Ados. Eta hasiko gira
mugimenduaren motorea gorputzaren toki batean ezartzen bai. Ados. Beraz, eri baten puntian bada, hasten ari gira borobilak egiten, hurbil, gure gandik edo biziki urrun. Beraz, orain hemen hasiko gira mugitzen, zangoekin. Utzi legatuz lurrean? Bai, oraingoz, nahi duzun bezala, gainetik, baina pausatzen delarik kontziente gira, ze gertatzen den, bai? Eta gehituko dugu honi, margo bat. Guazen. Borobilak eginen ditugu, gainean, azpian, eta eskuzalda. Gainean. Beste eskuarekin. Abarkatu, bai, eskuzalda. Orain, ukondoan ezartzen badugu, Ados. ze gertatzen da. Ukondoak ere maiten du. Mugimendua, hori da, sarbanki. Begirada eta guzi. Bikain. Adibidez, ze proposatzen duzu? Hale, belaunean. Belaun batian, sarbanki. Eta holakotan desoak usten dugu, bazterrean? Nire lehen akatsa zen Playmobila egitea. Ados. Belauna bakarrik, eta azkenan belauna konektatua denez, bortxaz, Segitzen du. Ados. eta dantzan da beti hemen zentroa eta zentrotik oposizioetara. Ados. Oposizioekin joiten altzira. Nahi duzun tokirat, ez zira eroriko. Eginen dugu orain beste ariketa bat, improvisatzeko, galduko duzu pixka bat, egiten duzun edo autuen kontrola, bai? Baina hor da entzumena eta konfiantza historio bat, bai? Begiak itxita, direkt. Hemen, emanen dizut kontaktu bat, Bai. eta egin behar duzuna da kontaktu hori pusatu. Hola. Hola, segi, kontaktua ordeno. Bai, segi. Bikain. Ez dut ikusten zeite untan. Lasai, magnifikoa da. Beldur zen iz, bai. Black Swan zinez. Natalie Portman hor, gaixoa. Bai, Oskarra galduko du hemen. Segi bakarrik, imaginatuz, pusatzen duzula norbait, hori da. Ados. Hola, xat. Segi hola, mugimendu luzeak. Pentsatzaitu dela segidan askatzen, hori da. Bikain. Bukatzeko entzatuko dugu, erran bezala, Elidale konpainiaren azken ikusgarriko material pixka bat lantzen, bai? Pantxika teleriak sortutakoa eta eazeja. Hartzen aldugun hemendik, bai? Egin duziait, bai. Eginen dugu. Urratx bat eskuinarekin, bat, itzuli bat, tira, eta orain eginen dugu. Etxi, eta salto gibelera. Ados. Gelitu behar da net, aldiz. Hori da. Ni uste niz gibelera egiten. Hori da zailtasuna eta hori lagunduko zitu norabideak. Deskubritu dut, dantzaria initzek, baliatzen dutela espazioaren erresistentzia pausatzeko bezala haien mugimenduak. Airea solidoa balitz bezala. Geldituko nizkalakan hartzia. Ez. Pentsatzen iz, dena ulertzea, uartzen iz, ez zela bakarrik zure buruat beren txada horren jakitea. Eginen ditugu, bi urratx gibelka, bat, bi, oreka. Bat, bi, oreka, erori, eta berriz sutitu nahi dugun tokitik. Ados. Beraz, zazpi, zortzi. Tin, hua. Pim, hua. Espazioa. Bikain. Proposatzen dauzut, egitea gure emanaldi tiki bat, pieza tiki bat. Entzatuko naizena momentuan berean gidatzen, eta ea egiten den komposizio bat segidan. Bistan da. Bagoaz? Are guazan. Ulala. Eskuarekin hasiko gira. Janek galdian iz. Senditzen zirelarik, japinez ez dakit gehiago zer egin, momentua da hausteko, zer ez duzuen txatu. Kasu, sudu jarekin. Ukondoak. Kasu, zerriko gira hemen, egiteko lehen esaldia. Bat, bi. Itzuli, haunditu. Puxa, salto. Eta bigarren esaldia.
Kasu, pusatzearena. Eta kontaktuan, bakotsak besteari proposatzen dugu manipulazio bat. Eta bakarrik pusatu. Istante finida. Segi. Kasik-kasik. Zaio negira gelditzen. Bikain. Charbanki. Aizena egira zer 3 minuta? Ez gehiago, lau berdin, ale. Zuri plaza egiteko. Espero dantzako gustu zaiten mandauzu. Fibra hori, Bai. Basteko Jan Mileska gainitz, hola. Ratxaldea gurekin pasturik. Biziki goxo zen. Jausetaz, plaza bat. Aizan aniz, guai arte kirolak entziatzen. Erroegia da, nahaste arte batekin desberdina dela. Bai, berriz erdia bota duguen, ustez? Bai, egia da. Ebe, hortan agurtzen gira, baina nara ere azken dantza bat elgarrekin. Azken bat, musika ezagri eta bagoaz, beraz, bai? Hori da. Hare, connection, goazen. Watch them assemble, looking for trouble. March in formation, march for a nation. Fall right in the rank of fire.